Respaldiza izan da aldaketa bat bizitzan. Oizatik, ospitaleko bizitza eta respalditzako oso desberdina da. Bertzen, ospitalean egunero egoten zara pasiatzen eta ez dezu ezer egiten nola, ez da ezer ikasten eta respalditzaren kanbio taldeek egiten zenituen aktibidadeak, eskursioa, taldeka ohitzeko giro bat. Proiektu berri bat izan dela eta proiektuko parteia gu izan garela eta gure proiektua dela. Respalditzak nire bizitzari eman dizkio bi buelta behintzat. Zeratik kontuatu naiz, ez dela dagoen marka ondo egotiaz, komila tarten, eta gaizki egotiaz, komila tarten baita ere, ez dela hain lodia. Ari hoi oso fina da. Egon zaitezke alderdi baten, momentu batian, eta segundo bat pasata, beste alderdira pasatzen zea, baino suspiro baten. Nik han esan nuen gau baten, nahi nuke gaur izatea el momento de inflexión para todos. Beraientzako, guretzako, denantzako. Bueno, nik bizi naiz beti familia oso onakin, danak oso ondo, eta ezkondu nintzen, eta jaio ziren nire seme-alaba, eta netzako izan ziren opari bat bezala, benetan. Ziren primerakoak, bi. Eta fabrika baten lan egiten nuen, soldadora lan egiten nuen, eta beraiekin, eta neon beti atzea eta aurrea korrikan, hau, ezakizer, bakizer. Eta momentu baten, gelditu nintzen lan gabe etxean. Eta hasi nintzen igual denbora gehiago eukitzea eta ikustera zenbat eta zenbat gauzak hain nintzen igual gaizki egiten, gaizki juten ziela, nire etxeen, eta holakoa. Orduan, pentsatu gabe, bi aldiz, ez dakit, hasi nintzen eraten. Eta geroz eta gehiago, eta orduan, zeiten nuen, ez ikusi, ezer. Hasi nintzen ez egiten gauzak, ez neuken gogoa ezertarako, ja orduan nire seme-alabak hasi nintzen faiatzen ez dela. Eta eratu nuen asko eta oso gaizki egiten zin gainera. Eta hasi nintzen nire kalbario,
psikiatriko batetik bestera, kalera berriro psikiatrikora, eta hola eunea jatu arte. Ni gaixotu nintzen 20 urterekin, eta orain dazkat 40. Osa, biziaren erbide. Nola gaixotu zinen, Xabi? Ni denboraldi batean egon nintzen pixkat indartsu igual, gorputza. Eta nire logelan egon eta ahotsak entzuten dituen. Nitaz hitz egiten eta ondoko bitzitzatik ere iruditzen zitzaiten nitaz hitz egiten zutela eta ahots horietan esaten zidaten neska batengana juteko, ez? Esaten zidaten. Eta jo nintzen eta bizikletan eta hasieran ondo hartu ninduen neska horrek, bere etxera jo nintzen, zagarrotegi bat zagazteazun. Eta ondo hartu ninduen eta zabret jan genuen, ondo itzen genuen, eta gero agurtu ginen eta gero 2 egunetara berrez jo ninduen gauean eta bere familiak ez zian onartu. Esaten zidaten, nor nintzen eta zer egiten nuenan, eta bere laguna nintzela, eta ahotsak esaten zidan han egoteko. Eta ertzaina iredetu zieten eta ertzainetik lehenengo ingresoa eduki nuen. Hasi nintzen arazoarekin, 18 urtekin, eta ingresatu zidaten, eta ni ez nuen onartzen tratamendua segitu behar nuela, doi guztia, eta arazoak izan ditut, baina gaixotasuna nire etorri zait, etorri zaidala bezalaxe, baina etortzen zaizu, tokatzen zaizulako, ez dago beste egoera bat, esateko ez dut nahi, tokatzen zaizu eta tokatzen zaizu. Tokatu zait, eskizofrenia, tokatu zait. Ni naiz jende onarekin elkartu eta azkenean droga munduan bukatu nun. Eta ni seme bakarra naiz. Eta gainetikan kontsumoidi, nire droga kontsumoidi, ama gaixo bat eta aitaren falta elkartuta hori izan zen bomba bat. Eta 23 urte nitunean, bomba hori egin zen lehertu. Iritsi zen momentu bat, ezin nula egoera maneietu. Eta azkenean nire gaixotu egin izan duzen, edukiren burruka txiki bat amaketanik. Ez ginen eskuta iritsi, baina oso gutxi falta izan duzen. Eta orduan kontuatu nintzen, nik ere laguntza behar nula. Eta handoainen bertan hasi nintzen egun zentro de salud mentalea juten. Eta atenditzen ninduen psikiatrak ez zion apenas importantziaik eman ere kasuari. Eta handikan hilabete pasatzen juntzian eta okerrera juntzan gauza. Hain okerrera juntzan, zatikan ingresora iritsi ginen. Ematen ziaten lasaitasun bat, lasaitasuna ditzea baldin badago, lasaitasun hori nire arazoak borratu egite zizkian. Eta nola droga hartzen un guztitan arazo horiek borratu egite zian, nahiz eta droga hartzean izan, egunero nahi nuen droga, arazo horiek borratuta edukitzeko. Baina kontuatu nintzen egunero ezintzala kontsumitzen ibil, izatik lan bat neukan, lan hori galdu egin nuen, kontsumitzeatik. Onartu behar dutela gaixoak, gaixotasuna daukatela. Onartu behar dutela, eta gero tratamendu hartu eta pautak segitzea. Hemen sartu nitzenean
sartu nintzen zergaitik, behin ere ez dutein sendatu behar naiz niren gaitik, ez. Beti, nahi desendatzea zergaitik nire ama, nire seme alaba, baino ni ze inporta dut. Ni jain dut, kalten guztiak nila igual da. Baina, bueno, hor segitu naiz, ende gauza gaizki horre onda, eta gero oportunidadea eman ziten, eta Itzaskun eta Emilio asko lagundu dute, eta lagunak oso onak eta jendea oso ederra dauan barrun, oso entzuten iten duela, ulertu iten dizue, eta... Gaixotu nintzala konturatu arte, pasadia 8 bat urte. Hemen onda konturatu naiz gaixo neola, eta medikazio bat hartu behar nula, nire impulsoak kontrolatzeko. Ez dakit, 5 urte edo 6 bat pasadia, eta ama ja finkotu da. Alderdi hortatik ni oso kontentu nago. Oain ni falta naiz. Eta pentsatzen dut, amak erretzai utzi dio. Amak ere drogak hartzen zituen, utzi egin ditudanak. Bere medikazioa daka, bere zereginak, baino kalian dago. Eta 6 urte amak izki ingresatu gabe. Beak ahal izan badu, nik zergatik ez. Baina nire kontuaz pixat zailagoa dago. Zatik, pentsagaitza iruditu baldin balditek ere, nire arazoa kontsumoak izan dira. Eta San Juan de Diosen kontsumoak eman egiten dira. Orduan, jendeak, egin behar dugu selekzio bat, ze komeni zaigun eta ze komeni ez zaigun jakinda, nun ibili eta nun ez ibili. Gure arteko harremana nahiko individualizatuta dago, ez. Bakoitza bere arroilora jouten da. Bakoitzak bere arazoak ditu, droga ere sartzen da. Askotan esaten digu hango psikologoa nagusiak, droga ez ekartzeko eta hola. Nik horrelako arazoirik ez dakate drogarenak. Baina jendea asko badago droga sartzen duena eta Alderdi hona biletuta, kalean ere droga eskura dago. Eta egon baldin bazea, leku batean droga ere eskura daola, kaleako aplikatu dezakezu. Alderdi txarra egun egun batean harrapatzen baldin bazatxu, tentazioan erori egizeala, gero etortzen da gaueko analitika, gero etortzen da positiboa eta gero dator ondorioa. Zer galdu duzu, zuk urte hauetan? Ez dut galdu ezer. Ez, irabazi dut. Nik ondo gotea, konpentsatuta gotea eta guztia. Guk San Juan de Diosen gauden pertsonak eta beste hainbat psikiatrikotan ikusten digu jendea bildurre ikusten dugu jendea. Zergaiti pentsatzen du gehala violentok, ezin dala gurekin egon, gehala pertsonak oso berezik, ez duen nahi. Zergaitikan izena aldatu indie, jarri due psikiatrikon izena. Baina jendea pentsatzen du barrun gaudenak daudela lokoz. Estigma horrekin kalte handia egiten diguzu ezatikan
pentsarazten diguzue gu gutxi jo gehala, medikazio hartzeagatikan, o arazo X eukitzeatikan, zer gehiago. Azkenean gutxietxi egiten geha gutxietxi egiten dugu gure burua. Jendeak ez du pentsatu behar garelako beste pertsona mota garenik gure ilusioak eta azkagula, eta ez garrela arriskutsuak eta violentoak ere ez, eta beti pertsona normalak izalakoa bizi gaitezkeela. Beste osakidetzako eta ospitaletan eta beste hainbat lekutan zaintzen due gaixotasuna, beso puskauta, bihotzekoak, ez dakiz zer. Eta ez di konturatzen hor, dala beste ospital bat bezala. Igual, bakarrikan lantzen dana da gaixotasun mentalak. Baino ez gera pertsona desberdinek. Ez gea. No, lo que quiera la gente. ¿Cuánto se puede? Echarme narices, que la vida son 2 días. Pues sí, la verdad. Arrasateko San Juan de Dios ospitaleak eta San Juan de Dios fundazioak proiektu pilotu bat egin dute Arizmendi Almen ikastolarekin elkarlanean. Buruko gaixotasun larriak dituzten 15 lagun eta espediente akademiko bikaineko 9 ikasle elkarrekin bizi izaten jarri dituzte. Elkarrekin eguneroko egin beharretan eta laguntza programetan. Arrasatetik 76 kilometrora fundazioak Arabako Arespalditza herrian duen etxe hau izan da esperientziaren lekuko. Ondo ibili naiz, baino netzako momentu oso larrik eta gogorrak pasaudet. Ezan esateko ke bakaziones, ze oporrak ederrak ta ez, netzako izan zen lan gogor bat bezala. Baino horrekin hasi nintzen konturatzen gauza askotaz. Hasi nintzen ikusten neska gazte hori bere parrek, bere galderak, beraien gauzak, nire launek han lanen, elkarrekin, eta hori iruditza izan oso polita. Eta beste aldetik hasi nintzen gogoratzen, beti gogoratu dut, baino igual argigo ikusi nuen, noaino, zergaiti nik seme-alaba ditut, 25 urtekin, eta beraiek izan dienen edade hortakoa, nik ez naiz beraiekin egon. Eta ikusten nuen ze beharra dauketen ama eta aita eta laguntza, bere bidea hartzeko, bere dezizioak izatea onak, zergaiti edozein, gutako edozein, momentu baten hartu daikete dezizio hori gaizki, okerren, o pentsatu gabe igual. Eta akabo, aldatzen do zure bizimodue dena. Espero nauen hasiera baten, egongo jera danok batera, baino
ekintzetan. Gero, adibidez, denbora librietan, uste nago, gu egongo bilela, behatzi neskak eta gero eurak. Ez zira etorriko gure gana edo bebai, ez dakit, seguaz, eurak zaukien bebai bildura gure gatxik. Azkenean eurak da, errealitatera urtetea moduen, egunen baten urte ningo diela, orduen, ez dakit, eurandako pausa bat aurrera. Lehenengo egunean, heldu ginenean, ziren gaixuak eta holan, eta ikusten garen gaixuak bezala. Baina gero ja kontura, ja gau hortan egiten garen gauza berdinak beraiekin eta pertsonak moruen trata. Azkenien astu ditzen jatzu diela gaixuak. Die pertsonak berdin eta zukaldian edo ez dakit pertsona bat bezala. Azkenien zure laguna bezala edo gauza berdinak. Ez zait zaila ere egin. Nahiko azkar ohitu naiz. Ez zait asko kostatu. Jendearekin erlazionatzea eta ondo. Nire buruari demostratu diot gai naizela beste gauzak egiteko. Pausoak emateko, handikaten ateratzeko, ospitaletik ateratzeko. Ikasi dut aurrena eta oso importantea guk bakarrik egin daikegula gauzak. Ez deula behar inor txurikin jantzita atzetik. Bultzatzen, hau ez, bestea bai, bestea ez dakizer. Eta erakutsi indeu, ezin deula. Egin deula. Beraien laguntza gabe. Galtza askotan. Egin dugu terapiak, roleplaying bat, jokuak, eta janaria preparatu eta guztia. Nik uste nuen ezin nuela ni bakarri etxe bat eramatea eta guztia. Konturatu naiz, hor egotean, konturatu gara berdina garela. Gu bezalakoa direla. Horrela ikusi dut. Nei pertsonalki erakutsi didatena da, ez da hainbesteko distantzia gaixo baten artean eta kasu honetan ikasle baten artean. Beraiek esaten dute gaixoak direnak eta ez direnak, gaixoak direnak eta ez direnen artean ere ez dagoela desberdintasun askorik. Edozein izan lehikela gaixoa eta gaixoa ere onera ere jo lehikela. Sanoa izan lehikela. Jendeak uste zauen, goiezela azkenien, eurei laguntzen, uste dut, lagundu duzkula gehiago, eurak gurik egu eure. Claro. Tú dices una cosa que no dices por otra, pero al final haces cosas que dicen lo contrario. Sí. Nik uste nagoen ziela, hola, napotxo bat agresiboak, ero, ez dakizela esan. Igual, bebai ospitaleak eta holan ziela ilunak, ero han ez hauiela hitzen, jokuak, ero barriak bot, ero lako gauza saladana oso serixua eta holan, eta izen da, dana kontrarixua. Beldurra ez. Hasieran joaterakoen izan gehiago distantziak mantendu edo holan baina beldurra besta gero ja ikusita ezagotuta jentia eta holan ja ez. Eurak beti saiatzen ziren gu kalita komoduen egoten eta oso ez dakit. Azkenengo egunean proposatu zuzkuen gu jartzia
bere azalian. Orduen, beraien lehenengo ingresua izan zen bezalako bat guri entzuzkuen. Eta orduen, lehenengo aldiz ospital baten joaten direnien, egoten dienez hain galduta, guri hori itxeko demoruen itxi zuzkuen begixak. Eta orduen, proposatu zuzkuen, gidatuko zuzkuela beraiek guri, gu begiak itxita, eta ingo gauela lehenengo ingreso bat izango bazan bezala. Eta gu izango ginen gaixoak. Eta orduen, guri esan zuzkun bakarrik nahi zauenak. Osa, ez bazaren nahi, arzingen atzera bota, eta danoko txangoen baietz, nahi gauela hori bizi. Baina beretako batzuk bakarrik alzuzkoen gidatu, ezin zuzkoen lagundu. Ezin zuzkoen hitz egin ez lagundu ez ezebez. Orduen beretako 4 pertsonak esan zabiela nahi parte hartu, zabielako nahi guk sufritzia. Eta orduen hori izen zala beraio guri bestin zuzkoen momentu hortan. Neska horik han bizitzea beraiekin oso pozagarria eta oso politxe, ze respetu, ze kuriosidadea, eta danak. Netzako izan da esperientzi oso ona. Pertsona batek ulertzeko gu sentidu duena, eskezin dela hitzekin esan. Bizimiko zabien, eskezin da. Pertsona horrek diela oso lagungarriak, ez dakit lagunditzen dutzuela aldauen neurrien, diela oso majuak, botetan duzula kriston barriak eurekin, oso ondo pasatu duzula. Gaixuak die oso pertsona onak, oso alaiak, daukiena gainen eukitza, da segundena barrezka, ez dauki nik ezingo nintzen, nik uste ezingo nintzen euren egoeran. Eta eurak dauki indar hori ez diela gure egon hor, gure dabiak kalera urten, izen gumoruen eta aurrera, eta bezitzaken aurrera. Ispilun aurrean jarri netzako oaindik kostatu egiten zaite gelditzea eta begiratu ispiluan. Askotan igual zait, no? Baina pixkanaka hasi naiz. Belarritako jarri eta ondo nago, ez da? O zerbait, o galdetu. Estoy bien. Medikoen eskuetan, profesionalen eskuetan sinistu eta positiboa naizela demostratu dit nire buruari. Nik ez baldin badukat aurrera itxiko gogoik, ez da ezer aurrera eratzen. Kontrakoa, atzeratu egiten da. Eta gaixotasuna neukala kontuatu nintzanean, orduan hasi nintzen lanean aurrera egiteko. Naiz eta pixkanaka izan, baina hain kontsumoa ia utzita daukat. Neri aldatu duztena da, ontxe ikusten badot kaletik edo ezagutzen badot norbait gaixotasun mentala daukona, agian lehen aparta edo ebitatu ingo nauen edo distantziak mantendu gehiago. Baina ontxe ez lagunden gonotzen eta pertsona normal bat moduen tratatuko notzen. Konturatu naz, gehiago zelakoa nazen, zelako gauzak itxen duztien kalte, nire bidetik oin ikasten eta holan oindon noi ala. Baloratzen dut gehiago daukotena, azkenien ikusten duzu zure familizan igual dauela minimo gauza txarto, eta eurak daukiera farmazia askok super gaizki eta igual lagunak ez daukie eta azkenien
horrek bai barora gutxentu bakoitzak zehauko eta zez. Oain, bueno, seme alabakin, astero hitz egiten dut. Gelditzen naiz, dana mas inflada, baino hori pozten naiz. Eta ikusten detenen da netzako, eta nire ama etortzen da 15 eguneka nire anaiekin, eta gauza horik ematen dite indarra. Medikoak esan zenean, txaletea juteko aukera handia dakazu, esan nun, hau da nerea, eta aurrea jungo naiz, dana dela pasata. Txaletian guk gaixoak, txaletean dauden gaixoak independentzi gehiago daukate, ez daukate auxiliarren hainbeste ikuskapenik. Arropa beraiek garbitzen dute, janaria beraiek juten dira janari bila. Beraiek beraien egin beharrak antolatzen dituzte, auxiliar bat gainean egon gabe. Eta hori ondo pasatzen baldin badizu, zure gauzak ondo ite baldin badituzu, txaletian egotiak esan nahi du jartzen zaituela lista espera batean erresidentzi batetara juteko, kanpora juteko. Eta nahi medikuako izan zenean begiak irik egin zitzaizkidan, eta esan nun, aukera hau ezin dut desaprobetxatu. Beraitako askok esan duzkue ez jarraitzeko beraiek jarraitu zabien bidea. Adibidez, drogan munduan dolan ez hartzeko. Eta benetan esaten zuzkuen jarraitzeko gugaren bezala eta segitzeko ikasketekin eta holan. Garri utzi nahi nien, beraiek daudela edadea batean, drogak oso gertu daude jendean inguruan. Eta oso erraza da pauso bat ematea eta nahi dezuna lortzea. Diru eukita eta kontakto nahiz eta txikia izan, kontakto bat eukita, zure eskun nahi dezun droga klase euki dezakezu. Eta argi utzi nahi nien, badaudela munduak hobeto ez gertuatzia, zatik bezala kaltetuta egiten zintezkelako. Ez eiteko gauzak gaizki guk egin deun bezala. Ez egiteko. Hori nahi genduen erakutsi neskai. Ze errez, edozein, egon daike hor sartuta. Ikusi dut zelako ondorixoak daukien olako bideak hartzia, eta orduen badakitza olakuak ezin dutela hartu. Hemendik aurrera nik uste dut gauzak gehiago pentsa biotela, zelain, ze elegiru eta ze ez. Batzuk esate dute, alta hartu nahi dut, baina nik alta hartu baino lehen ondo egotea nahi dut. Gaixotasunarekin ondo segitzea ara guztiak eta esaten dira psikiatra hori guztia eramatea aruntz, zuzezuenean, ez? Aldan eta bizitza normalizatuena. Drogari gabe, nire medikazio hartuta, eta sozialki aldan eta jende gehienakin erlazionatuta, eta ez berriro kontsumitzia. Eta horrela ez berriro ingresatzia. Erabakiak hartzerakuen pentsetia bere alde onak, bere alde txarrak, gero ekintzaren ostien ze aljatzun pasau edo ze jatzun pasau, eta horren aurrien gauzakarrek eukitzen duzunien hartzia erabakitza. Mendikan gutxi daia egiten egingo nahiz eta ondo aterako nahiz. Dakat asmoa matematikako klase partikularrak emateko. Nire ametsa da, hemendik ateratzea, bizi toki baten lan egin,
ni moldatu eta ikustea zarrigo nire seme-alabak egon beraiekin. Ikutu eta beraien gozotasuna sentitzea. Eta beldurra asko, panikoa ematen do. Zergaitik askotan pentsatzen duzu igual, ez baldin baduzu inor, ez baldin baduzu inor hor esateko, igual ez dakizula ondo iten dezun, inbehar dezuna ondo daun, asko, gauza asko. Gainea, beste gauza bat oso zaila dana izatea izkutu inbehar dezula psikiatriko neontzeala. Zergaitikan bestela jendea atzeaka botatzen dizu. Eta horire kalte egiten digu. Ni ja beti izango naiz, ni nire psikiatrikokin, nire gaixotasunakin, eta nik izan naizena. Oraindik hemendik aurrea, ez dakit. Ez dakit, baino saiatu behar naiz. Beldurra ez dakat, beldurra kendu entzien. Dakat ilusioa eta, bueno, ez dakat beldurrarik. Eskatuko nuke jendeari errespetoa gutzako. Errespetoa. Berdinak gehala. Bakarrik gu daukagu gaixotasun bat, eta sendatu inbergea gaixotasun hori, baino gea dana jende guztiaren bezala, ez gea desberdinak. Hori, esango nuke. Errespetoa, mesedez. Niri gustako jaten beste pertsona batzuk egoera, drogetan edo da zela ikustia guk ikusi gauena. Jakitzeko ez dagoela inurrun euren gatxik eta gure gatxik besta, baino ez dakit. Azkenian diela pertsonak eta aldotzuela aportau beste pertsona batek moduen eta hori, aldotzuela lagundu beste pertsona, edozein pertsonak moduen, ez diela besta baztertu bihar ez ez. Dena merezi dugu beste aukera bat bizitzen. Jarraitzeko die moduen eura. Dauki oso bihotzona, akixia euntzen dena bakotak zebira hartu bitauen oso ondo, gu baino beto, dakixie. Ustez, arriskuan egon gintezkeen tokian, lasai, eta min egin ziezagukela uste genuen jendearekin eroso. Euren egunerokoan ez ezagun, jakin minez gerturatu zaizkigu. Euren etxean gu gidatzeko gertu, ahal dutenean laguntzeko prest, eta euren burua naturaltasunez biloztuz. Gizartean zabalduta dauden aurre iritzi eta estigmen kontra, begiradarik zintzuenak aurkitu ditugu buruko gaixotasuna duten pertsonengan. Zentzu handiko arrazonamenduak, eta gugandik oso urrun zeudela uste genuen istorioak baino askoz gertukoagoak. Ez genuen espero. Ez da eurek ere alakorik arespalditzako esperientziatik. Beldur apur batekin joan ziren batzuk, eta zalantzekin beste hainbat. 17 eta 18 urteko ikasleekin batera bizi izaten zer egin beharrote zuten galdezka. Eredurik onena ez zirela sinistuta, baina duten esperientziatik aholku batzuk gutxienez emango zizkietela pentsatuz. Beldurrak bai, baina gehien bat kuriositateak eraman zituen ikasleak proposamenari baiet esatera. Batxilergoko lehen maila bikain bukatuta,
Bazekiten esperientzia honetatik asko ikasiko zutela. Eta bai, bizitzako ikasgairik garrantzitsuenetakoa izan da. Arespalditzan sekulako ahalegina egin dute gaixoek, eta ikasleek zentzua eman diote horri. Konfiantza helarazti diete, ilusioa transmititu, eta gai direla sentiarazi. Gaixoek duten helburua lor daitekeen erakusle izan dira ikasleak, eta kendu zaien gizatasuna itzuli diete. Esperientzia amaitu zenetik prozesu berri bat martxan da eurengan, gaixo zein ikasle. Nahiko lukete gu, zuek denak han izan bagina euren begiradarekin. Gaixoak jaba ez dira gaixo ikasleen begietara, pertsonak baizik. Hala diote, Arespalditzatik bueltan, San Juan de Dios ospitalera idatzitako gutunean. Barregarri sentitu naiz, hain bizimodu lasaia eraman da, seguruagoa, ausartagoa izateko gai ez izateagatik. Orain jabetzen naiz, zortea dudala eta pena litzatekeela benetan nahi dudan hori lortzeko ez erabiltzea. Beharrezko ahalegina egiteko gertu nagoela konturatu naiz. Aitortzen dut edozein aurrera pauso emateko beldur naizela, baina gehiago beldurtzen nau pausorik emanez eta geldi geratzeak. Begiak zabalik sentitzen naiz, bendak kendu izan balidaten moduan, parean dudana ikusteko gai eta aurre egiteko gertu. Bilakaera nozitu dut eta pozten naiz hala gertatu izanaz. Nik Emiliori eskerrak eman behar dizkiot, zatik Arespalditzara juteko Emiliok ere nik kontutan eukin nindun, bazekin nola neon, eta nik hasiera batean pentsatu nun, nik ez dut perfiloi ematen Arespalditzara juteko, zatik behatzin esakin egon behar baldin badeu, ni naiz eredu ona, horrentxe bertan, kontsumitzen. Baina Emilio kontutan eukin nindun eta hori eskertu egin behar dut. Eta beti eskertuko diot Emiliori. Neri ospitaleko nagusiak izan ziren entrevistatzera, entrevista izateko, eta nik baiezkoa esan nion. Osa, ez dute arazorik eduki. Gu pertsona normala garela demostratzeko, eta jendeak ez duela beldurrik eduki behar gutaz, eta zoa normala garela. Eta dozen juleikela, hartu dezakela bi eta... Sentitu naiz ondo. Oso gaizki pasatu dut, baino ondo sentitu naiz. Eta nik uste dut gauza hoe jendea jakin beharra daukela.